Hemen aurkitzen geha gaurko hontan, Txuri, Zarauztar preso politikoa egoera, gaur egungo egoera salatzeko, ez? Esan, sakabanak eta politikoan martxan jarri zenetik, ja da 20 urte pasaiala, indarrian, eta bandike, bonek ez dakala bukatzeko bainongo esperantzaik, ez? Ezu posatzeuna, ez, betikua, ez, presua ez ezi baita ere zenitartekuai, bai lagunai eta inguruko guztiai, suposatzen dion, bai kilometrajian atletikan, bai ekonomikoki, eta esan horren arira, jada, azkenengo urteetan, 38 hildako gelagin ditula, sakabanak eta honek, ez? Eta, azken aldi honetan bai urratz berriak ere ezagutu ditugu, eta adibidez, biziarteko espetxe zigorra, ez, inposatu dutela. Eta guantxe bertan, Txuri kasu, eta beste hainbat preso baita Euskal Herrian, 30 urte arteko espetxe zigorra dakotela bere gain, ez? Esan, baita ere, horren arira, doktrina berri hau, doktrina parot bezala dela zaututa, eta ja da, dela 5 urte jarri zala martxan. Eta, kasu, lehen izan dugu bezala, Txuri daula, ez? Txuri 2008ko abenduan 15an betezun bere kondeno azua, eta azken borreko luke, ez? Herri honetan, gurekin eta familia guztiakin, ez? Eta, azkenian 2017ko abendua arte, ez balin zer berrik eta ez balin aldatzen espetxe politika hau, bertan eukiko duela, ez? Gaur egun Burgosen aurkitzen da, baina esan, 21 urte espetxe askotatik pasahala eta sakabanak eta desente pairatu gula, ez? Bai berak eta bai bere ingurukoak. Eta, jogora ikusita, esan kanpaina bat abiatu zala 2008ko abendutik aurrera, eta, atxekimendu firmabilketa bat hasi zala, da, 817 sinadura bildu ditugu, herritarren sinadura, eta, honekin, nahi duen, guain sartuko gazu dela etxea, eta, mozioa sartuko dugu. Eta horrekin batea baita desan, alderdi politiko guztiai, baratuko zakoela mozioan arrazonamendua, eta noizki mozioa sartzeko, bere alderdi bat edo bien hartu behar duela, ez? Eta hor duen, hori, esperantza egia zan gutxi azkau, ze esperientzia nahikoa bakau, presuan inguruan ez dela ez hitz egiten, ez eztabaidatzen, ez plenotan. Eta, txinatzaileoko eskatzen deuna, jauzi da, irakurri ingo izuet, kondena betea duten eta kondizionalean dauden presoen kaleratzea eskatuko dugu. Gaixotasun larria dituzten presoen kaleratzea eskatuko dugu. Euskal presoak Euskal Herriatzea eskatuko dugu. Gure herritarra den eta kondena osotasunean betea duen Jose Mari Pérez Díaz kaleratu izan dadin, gure ahaletan den guztia egiteko konpromiso hartzeko prest gaude. Hori eskatezako udaletxe. Bai pailarekiko, bai espetxe zuzendariekiko eta bar. Jose Mari Pérez Díaz eta herriko beste presoen egoeraz arduratuko gara. Beharrezko izanez gero, zuzenean presoarekin kontaktuan jarrita bisita eginez. Sakabanaketak herriko preso direnen familiei suposatzen dien gastu ekonomikoa guregan hartuko dugu. Euskal preso politikoen eskubideen alde zarautzen egiten diren ekimenetan parte hartzeko deia luzatuko dugu. Eta azkenik, hartzen diren erabaki hauek guztiak, herritarrei jakinaraziko dizkiegu. Esan da bezala, mozioaren aurkezpena amaitu ondoren, udaletxeko herritarren harrera bulegora joan dira mozioa sartzeko asmoarekin. Eztabaidatzekotaz, hil honetako 24an ospatuko den udalbatzan izango da.